Euskal Presoak! Etxera! Etxera! Euskal Presoak! Etxera! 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 Euskal Presoak! Askatasuna hizkilarriz aldarrikatzera etorri gara. Askatasuna euskal preso politikoentzat. Askatasuna munduan zehar barreiatuta dauden dozenaka ieslari eta deportatu politikoentzat. Askatasuna euskal herriarentzat. Etaren jarduera armatua amaitu zenetik hamarkada bat betetzen den honetan, nola da posible oraindik euskal preso, ieslari eta deportatu politikoak egotea? Espetxeetatik, kaletik, instituzioetatik egindako borrokak emaitzak ematen ari da. Eta neurri batean blokeoa gainditzen hasia gara. Azken hilabeteetan, espetxe politika apur bat arintzea lortu da gerturatzen bidez. Isolamenduaren amaieraren bidez. Edo bigarren graduen ezartzearen bidez. Pitzadura bat eragin diogu espetxeko hormari, baina oraindik benetako zuloa egiteko lan eta borroka izugarria daukagu egiteko. Espetxetatik hasi kalean jarraitu eta instituzioetan ere. Orain arteko ahalegina biderkatzea dagokigu eta helburua argia da. Orain pitzadura handiago bat eragin behar diogu espetxetako ormazar horri. Presoak etxera bidean jarri nahi baditugu. Berandu baino lehen euskal preso, ieslari eta deportatu politiko guztiak estatuaren atzaparretatik askatu nahi baditugu. Presoen, ieslarien eta deportatu guztien etxeratzearekin jakitun gara gure herriak estatuekin duen gatazka politikoa bere horretan jarraituko duela. Baina ez izan dudarik guztiak etxeratu ezkero, Euskal Herriaren askapen nazional eta sozialaren bidean aurrera urrats garrantzitsua emango genukela. Gurekin izango genituzkela lehen lerroan Euskal Herriaren aldeko borrokan, lehen lerroan Euskal Herriaren independentziaren eta sozialismoaren aldeko borrokan. Ez dugulako libre izaterik haiegabe, haiekin askatuko baigara gu ere. Askatasuna euskal preso politikoentzat, askatasuna ieslari eta deportatu politikoentzat, askatasuna Euskal Herriarentzat. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Herria! Euskal presoa! Yeah!